olatu berri honen aurrean instituzioek eman nahi dutela nolabaiteko itxura zerbait egiten dutela, eta hor, adibidez, musukoa aire librean jartzea edo eta COVID pasaportea bezalako neurriak plantatzen dituzte, gure ustez neurri horiek estetikoak dira, neurri horiek ez dira eraginkorrak, eta gainera neurri horiek bereziki COVID pasaportearen ezarpenak arrakala sozialak eragiten ditu, eta guretzat negatiboak dira arrakala sozial horiek momentu honetan, pandemiari aurre egiteko elkartasuna eta batasuna beharrezkoak direnean, eta aldiz, hartzen ari ez diren neurriei dagokionez, ikusten dugu, Nafarroko gobernuaren aldetik ez dagola behar besteko inbertsiorik osasun sistema publikoa indartzeko. Lehen arreta bereziki indartzeko, lehen arreta klabea da kutsatzeak detektatzeko eta horren jarraipena egiteko, eta baita ere prebentzio lanak egiteko, eta baliabiderik gabe ari da lanean, eta Nafarroko gobernua ez dugu ulertzen zergatik ez duen behar besteko inbertsiorik egiten. Aurrekontuak onartu berri dira, eta aurrekontu horietan osasun sistema publikoa indartzeko ez dago behar besteko inbertsiorik, are eta gehiago, KPI-a baino gutxiago azten da osasungintzara dedikatutako inbertsioa. Eta bestetik, hartzen ari ez diren bestelako neurriak dira, bai prebentzio aldetik eta baita ere zaintza ikuspegitik beharrezkoak diren neurriak. Eta bereziki batean jarriko dugu indarra eta arreta gaurkoan. Eta da, konfinatutako haurrak edo konfinatutako pertsona dependienteak zaintzeko baimenen faltari egin nahi diogu erreferentzia. Gaur egun oso ohikoa da, seme-alaba gaixotu edo seme-alaba konfinatu, konfinatzea gaixotu gabe, eta kasu horretan gurasoek edo bere ardura daukaten pertsonek ez izatea inolako lan baimenik aurro hori zaintzeko. Eta guk esan nahi duguna edo galdetu nahi duguna da, zer egiten dugu aurro horiekin? Etxean bakarrik uzten ditugu, aitona amonekin uzten ditugu, beraz prebentzio neurriei uko eginda, gure ustez, erabat arduragabea da, une honetan gertatzen ari dena, eta iruditzen zaigu Nafarroko parlamentuak, Nafarroko gobernuak hartu behar dituztela neurriak. Ze neurri? Alde batetik, gaur egungo administrazio publikoan badago, aurreikusita lan baimena, konfinatutako seme-alabak zaintzeko. Hori, Nafarroko gobernuko langilek badaukate, eta gu planteatzen duguna da, Nafarroko gobernuko langilek bezala ere, beste langilek ere izan behar dutela. Thank you.